bake epaitegira joan dira gure bikide, eta esan diete, epaitegira deitu dute, Iruñeko epaitegietara, eta esan diete, etxegabetzea suspenditzen dela datari gabe. Kasu hau izan dela bereziki krudela gure ikuspuntutik, beti etxegabetze bat beti da huts egin duen sistema baten seinale ez, nola jendea etxetik botatzen dute. Kasu honetan gainera, gertatu da, 20 urte baino gehiago bizi izan dela hemen Mari, eta 2 hilabeteko epean, eta inolako defentsarako aukerari gabe, epaiketari gabe, eta moratoriari gabe, eta, ez dakitzen neurri esaten duten dauden etxegabetzea gelditzeko, Marik baldintza guztiak betetzen ditu, eta ez diote bat bera ere aplikatu, eta 2 hilabeteko epean kalegorrian utzi nahi zuten. Kaixo, gure lana gustoko baduzu, ekarpena egiguzu. Atzo epaitegietan esaten ziguten etxegabetzea gauzatuko zela bai ala bai, eta lortu genuen, atzo bertan arratsaldean ja, Lakaixako abokatuak esatea etxegabetzea suspendituko zela. Antza, orain jaso dituguan albistekin, ja konfirmatu dute hau, eta orduan hori, borrokak merezi duela. 3. etxegabetzea da Burlatan bertan Ataria parean biltzen garena, hemen urte batean, 2025an bakarrik. Are gehiago, 200 metroko eremu eskasean, oso gertu eman dira 3. Eta hau da, askoz sakonagoa den arazo baten seinale, ez? Etxegabetzeak gehienak pasatzen dira inork ezagutu gabe, eskutuan, instituzioek askotan ere lana egiten dute etxegabetze horiek eskutatzeko. Euskal Herrian egunero 3 familia baino gehiago dira etxegabetuak, hori baimentzen duen sistema bat, huts egin duen sistema bat da, eta guk borrokan jarraitu behar dugu, antolakuntzak eta borrokak merezi dutelako. Eskerrik asko, etorri zareten.